María Luisa. Bueno, nik ere hitz batzuk esan nahi dituzke. Eskerrik asko denok, hori zarete guztioi, eta zorionak guztioi. Zuen aleginari esker, posible egin dezulako Bildu koalizioak alkatetza lor dezan. Euskal Herrian, aro berri batean sarturik gaude, eta aldaketaren garaia da. Ilusio eta itxaropenez jarraturik dago giroa, eta zuengan, herritarrongan, indar berezi bat nabari daiteke. Maiatzaren 22an Bildu koalizioa emaitza ikusgarriak lortzera eraman duena, eta gaurkoan alkatetza lortzera. Pozez gainezka eta ardura osoz hartzen dugu zuen mandatua eta prest gaude, alkatetzak suposatzen duen ardura handiari behar bezala erantzuteko. Zuek, herritarrek, aldaketaren giltza Bildu koalizioaren esku utzi duzue, eta gaurtik aurrera zeregin horri helduko diogu, aldaketa politikoa, soziala eta instituzionala hitzetatik ekintzetara pasatzeko. Lehentasunezko erronka, hemen eta Euskal Herri osoan egoera demokratikoa lortzea izango da. Eta horri begira lan egingo du udal honek. Guztien eskubide zibil eta politikoak onartuak izan daitezen. Horregatik, bortxa adierazpen oro, behin betikoz eta baldintzari gabe desagertu dadin eskatzen dugu. Baita mehatxuak, presioak, jazarpenak, atxiloketak eta torturak ere. Gure udala, herri honen normalkuntza politikoan lehen mailako eragile izango da. Eta gure ekarpena egingo dugu, zabaldutako aukera historikoa gauzatzeko helburuarekin, eta gaur behatzkuntekin ikuitzen ari garen konponbidea, etorkizuneko Euskal Herria eraikitzeko oinarri izan dadin. Honekin batera, udala eraldatzea izango da gure erronka. Guztiontzat egingo dugu lan, eta guztiokin. Parte hartze demokratiko eta zabala bultzatu nahi dugulako, datozen urteetan. Elkarrekin eztabaidatuz, guztion parte hartzeaz eta horretarako bitartekoak jarri. Herrian txertatutako udala nahi dugu, herritar aktiboz osatutako herria eraikitzeko. Alkatetzarako bidea, aldaketa politiko eta sozialaren ilusiopean egin dugu, baina gaur hasten dugun ibilbide honetan, konpromisoaren eta parte hartze kolektiboaren osagaiak ezinbestekoak izango dezkigu. Eta beraz, emaitzak emankorrak izan daitezen, zuen parte hartzea eskatzen dugu, udal bat honetan. Besterik gabe, mila esker eta zorionak guzti. ¿Sí? ¿Julito? ¿Lo chocita o ratos?